Esan da bezala, seigarren. Lehenengo eta behin, bikote gaztenarentzat saria emango du Azpeitiko alkateak eta June Elortza eta Eneko Sarasuak jasoko dute bikote gaztenaren saria. Zorionak eta txalo bero-bero bat. Zuek zerate aurtengo bikote gaztenak. Aurtengoan, Azpeitiko Dantza Suelto txapelketan, ondoen dantzatu duen mutila, izan da Bergarako Julen Murgiondo, eta saria berarentzat izango da. Julenentzat izango da, saria, eta Kontxi Martijak emango dio, garaikurra. Zoriona Julen, txalo bero bat. Orain, txapelketa honetan ondoen dantzatu duen neskari emango diogu. Azpeitiarra da eta du izena Larraitz Larrañaga. Mikel Ibarzabalek emango dio Larraitz Larrañagari garaikurra. Zoriona Larraitz. Txalo bero bat. Bueno, eta sari hauek eman ondoren, sariketaren berri emango dizuet, asteko eta behin, seigarrenetik 18-rako tartean gelditu zeratenen izenak esango ditut, dantzatu dezuten hurrenkeran. Eta etorri mesedez, Iratxe Lizarburu eta Maialen Arizaleta. Bakoitzari, 100 € eta garaikurra emango zaizue. Txalo bat, neska bikoteari. Bigarrenik, etorri Iker Sarasua eta Mirari Badiola. 11 eta 12 urteko gaztetxuak, Azkoitit azpeitiarrak, garaikurra eta 100 € bikotearentzat. Txalo bero bat. Urrenak etorri Aimar Odriozola eta Izaro Urrestarazu. Ibarratik etorri zerate, 14 eta 15 urterekin, eta garaikurra eta 100 € jasoko dituzue. Txalo bero bat. Ibarrakoak ere urrengoak, Ane Zubeltzu eta Mapi Egues etorri. Neskak, zorionak, parte hartzeagatik, etortzeagatik, eta garaikurra eta 100 € bakoitzarentzat. Mikel Labaka eta Enara Arrizabalaga, 13 eta 12 urteko errezildarra eta azpeitiarra. Zorionak, parte hartzeagatik, eta egindako lan guztiagatik, garaikurra eta 100 €. Anaiz Lizartza eta Itziar Bastida, 11 urterekin, azpeitiarrak, etorri, zuen garaikurrak eta 100 € jasotzera. Zorionak, gaztiak, ondik bide luze zue. Txalo bero bat. Errezildik, Aitor Uzkudun eta Leire Izmendi. Garaikurra eta 100 € jaso dituzue. Txalo bero bat. Eta segi olaxe.
Ekain Uzkudun eta Laura Bastida urrengoak, etorri garaikurra eta dieta jasotzera. Zuen irakasle da Luisek emango dizue. Txalo bero bat. Aner Kerejeta eta Nagore Kerejeta, anai arrebak, 11 urteko gaztetxoak, azpeitiarrak, garaikurra eta 100 euro jasoko dituzue. Askoitit azpeititik Eneko Sarasua eta June Elortza. Bigarren saria 100 euro eta garaikurra bakoitzarentzat. Txalo bero bat Bikote Gaztetxoari. Lezotik etorri diren Daniel Serrano eta Irati Saizar. Etorri zuen garaikurra eta dieta jasotzera. Txalo bero bat Lezoko bikote honi. Segi aurrera. Unai Odriozola eta Maider Arrieta urrengoak dieta jasotzen eta garaikurra ere jasotzen. Zorionak Azpeitiko bikoteari egindako lanagatik. Eta German Aramuru eta Elaia Elortza Azpeitiarrak ere dieta eta garaikurra jasoko dute. Luisek emanda. Zorionak bikote. Sari hau edanak eman da, iritsi da momentua, 5. saritik, beherako guztien berri emateko. Eta hasiko naiz, 5. mailatik. 5. saria jasoko dute. 140 € eta garaikurra alegia, errezildik etorri diran anai arrebek. Julen Berrondo eta Nagore Berrondo. Zorionak, 5. saria zuena da. 140 € eta garaikurra. Txalo bero bat. Laugarren saria da. 150 € eta garaikurra. Eta epaimahaiak erabaki du Bergarako bikoteari ematea, Julen Murgiondo eta Saioa Galarragari ematea in zuzen ere. Zorionak Bergarako Julen eta Saioa. Txalo bero bat. Herri guztiak ari dira ateatzen, eh? Eta hirugarren saria 160 € eta garaikurra Lezora dijoa. Iker Belintxon eta Maider Aginagak jasoko dute 3. saria. Zorionak. Zorionak bikote, txalo bero bat, 3. saria jaso dezut eta. Herrira dator 2. saria, Azpeitira. Eta hori jasoko dute Gorka Kerejeta eta Ania Irigoienek. Zorionak, Gorka eta Ania. 180 € eta garaikurra. 2. zuezerate, Gorka eta Ania. Lehenengo saria, ere, herrira dator. Euskadiko
txapelduna dira hauek ere. Gaztetxoen taldean, aurten txapela jaso dute. Beraz, 2014an, bai nagusietan, bai txikitan, Azpeitiarrak izan dira irabazleak. Eta Azpeitiko dantza suelto txapelketan, 14. Azpeitiko dantza suelto txapelketan, Azpeitiko Jon Ibarzabal eta Larraiz Larrañaga dira irabazleak. Zorionak, bikote!